Oldarraldi judizialak ez du etenik. Sententzia gero eta argiago geratzen ari da olatu erreakzionario atzerakoi eta euskarafobo honen atzean eskutatzen den mezua. Urrunegi joan zarete eta mugak jarri behar dizkizuegu. Edozer balio du epaitegietatik euskararen normalizazioa sustatu nahi duten neurriak baliogabetzeko. Ezin da euskara eskatu zailegia delako. Ezin da euskara eskatu inposizioa delako. Ezin da euskara eskatu diskriminatzailea delako. Eta horrela, Galdakoko udalean gizarte teknikari lanposturako euskara eskakizuna gehiago du epaileak. Dalaren eskumenaren aurka eta herritarren hizkuntza eskubideen kaltetan. Berriz ere, bigarren mailako herritar izatera kondenatu nahi gaituzte. Horregatik, gogor salatu nahi dugu botere judizialaren injerentzia hau eta era berean, euskararen ekosistema berri bat aldarrikatzen dugu. Zoru berri bat, gure eskubideak egiazki bermatuko dituena eta euskaraz bizitzea posible egingo duena. Da garaia harago joateko, hizkuntza politiketan jauzi bat emateko, aurre egitetik aurrera egiteko.